Inka proiektua Europako Batzordeak finantziatzen duen egitasmo bada eta bere helburua da plataforma digital handiek duten boterea ikertzea. Inka proiektua Europako Batzordeak finantziatzen duen egitasmo bada eta bere helburua da plataforma digital handiek duten boterea ikertzea. Hau da, Google, Amazon, Microsoft, Apple edo Facebooken moduko erraldoi teknologikoek duten eragin politiko, ekonomiko eta soziala aztertzea. Beti ere, helburua izanik botere hori arautzeko edo kontrolatzeko moduak bilatzea eta alternatibak eskaintzea. Lan honetan ari gara Europako 9 herrialdetako 12 bazkide, oso diziplina desberdinetakoak eta heldujarren ardura da komunikazioa. Webgunea eta sare sozialak kudeatzen ditugu eta horrekin batera Inka proiektuaren emaitzak izarteratzen ditugu. Adibidez, hezkuntza modulo baten garapenean parte hartuko dugu edo dokumental baten produkzioan. Eta hau guztia 2021ean hasi zen, orain beste 2 urte geratzen zaizkigu, beraz 2026 arte horretan arituko gara.